epai maiak eman resultatua, otxura duen bezala beti lehenengoen izena emango dugu, baino beste irugu bikoteak etorri mesedez gora, favorez. Favorez etorri beste hiru bikoteak. Falta dienak, lau aldi maila beste hirurak. Habek esperantza gutxi dakarte, soinuek ez dakarte, así que... Bueno, ordu irabazilean izena emango jau, danak jo baino lehenago. Itxaso Elizagoien da Irun Elizagoien, favorez soinu bat apanderu egin etorri. Bitartian, etorri Jesus Mari, elkarteko lehendakariak bestiai emango dizkie garaikurrak. Txapeldu nahi, txalo bero bat, bestia ere bai, baina... Bueno... Aizpa hauek, irutan etorri dira zamela eta bitxapel eman dituzte. Laugarrengoan aber etortzen dian. Oain, bestiai bezala, o urtero bezala, pieza bat irabazleai. Danoi, eskarrik asko.